kamaran bestalde orai, Ziar Mikel Perizena daukagu, margolaria, baita ere irakasle lanetan aritzen dena, margo gintzan gutxienez. Kontatu diguzu, Ziar, nola dijoa konfinamentua? Bentxe gode, konfinatua egenak, Nola, ba, gogo semarrez, lanikan ezin egin, martxaren amabian izan duzen azkeneko eguna lan inola, eta geroztikan lanigan ezin egin, autonomoa naiz, eta, bueno, kuota ordaintzen, eta noiz arte ezakigu, nola zaitugu norela minon, bertzealdere osasune badugu, eta igual garrantzitsunare ordugu ez orduan, bueno, pues tira. Minon, ikusirikan zer gauzak entzuten ditugun, eta eskerrak ematen ez, momentu zongi gaudela, eta horreltxe. Bai, lana egiteko modurik ez duzu izan, telelana hainbat aipatzen da momentu honetan, beraz, klaseak eman eta horrela, zure tailerrak eta hori, erabat ezinezko egiten da? Ez ditut ematen ez, zeren, eta nik ematen duten moduan edo aitz personalizatu egizatzen dire, orduan, ba, bideok egiteko eta horrela, ba ez niri gustatzen zait, alumno edo ikasle bakotxekin egotia, eta eurekin lan egitea, orduan, ez ezinezkoa da. Eta noiz arte, pentsatzen duzu, egongo izango dela edo egongo dela egoera hau? Ni jakingo banu, ez dakit noiz arte izan den. Luzatzen ari da, gu nahi minua hitzez gehiago, minuen bertzealdere gauzak garbitu arte eta espetu harko pazientzia honitzekin, eta bidean, pues, bueno, udako ustez, agian ahi dira erraten ez, ekainerako do igual posibilidade izan dugula, ja lanin azteko edo, nio ez dakiko, inork ez dakiko, ze pasatuko. Ni neraldez, hainez ja udako kursuk eta prestatzen, eta kanpoan, eta barrun eginen ditugun kursu, eta hori, helduen dako eta horren dako, ba, udan itiko kursuk, bai. Beraz, zuk ikasturtean, hola baitere, barneko ikasturtea noiz agitzen zen, edo ikasturtuatzuk horrekainan agitzen zenituen, orain ja pentsatzen duzu dena jarraitzea, ze asmo dituzu? Nire asmo izango da, bauri, noiz ematen duten argi berdea segitzeko klasik eta ematen, ba, momentu hortikan, hasi, eta, bauri, uda uzia, orain arte oporra bezala hartzen genuena, ba, orain lanean, kursu, ba, kanpon eta barren eneiteko asmo izan da, neria. Eta gero, ja, iraia eta urria eta denak elkartu, bai. Jo, bueno, kasu izanen da, udan, ikinaldirela bakarra udako kursuk, eta gero, bertzik egiten zuten moduan, ba, urteko kursu osoa, bai. Beraz, egan daiteke, oporra entzinetuak eta luze xamarrak izaten ari zaretela. Bai, eta gainera, ez dakikula noiz akabatuko diren, ez? Jo, bueno, bitartin, gauden egoera honetan guk edo, bueno, guk denan arten egin berreko lana da baitere, ez? Erran diute itxinge diltzeko, pos itxinge diltzeko gara, eta bertze lanetan hasiko gara, ni behintzat, ba, itxiko kontrarentana, barandila eta inungo tetxuzi pintatzen ari naiz, eta, bueno, zar berreko itxur hori maiten ari gara, ez? Eta gero hori, pues, familia arteko, hori, lan horiek iten, eta ez dago ertzerikan. Beraz, brotxa fina, brotxa lodian gatik aldatu duzu, eta orain etxe guzia margotu. Bueno, aldatu ere ez, a ber. Itxi behia, hilaute bat minuk gehiago, dara mekiko itxin. Orduan, lan horiek ere akautzen dire, ez, eta segitzen dut nik ere nire brotxa fina zurretin zuen modun margotzen ere, bai. Haren ez orain, aprendako, bai, barkatu, bi semindako ere kuadro bat ikin nahi naiz, eta horretan ere nabil, bai, osak, Sorkuntzarako ematen du tarte horrelako egoerak edo ez, beste lehenagor erdi ingabe zenituen margo horiek akitzen ari zara? Ez, erdizka utzitako margo horiek ja erabat utzita dute. Orduan, sormenarako egoera guztiek uste du daukatela bere puntua edo sormenarako, ez? Gehien bat da, nire ustez, nire kasuan behintzat izan du da bizkot pentsatzeko zer gertatu den egoera honetan, eta asimilatu, bueno, hau gertatu da, zer egiten aldugu, eta bertzingatik edo zer egiten aldugu baitera ez, eta horire semeak ikus dezaten. Bizkot, hau gertatu da, ez usteko bat izan du da, eta orain niri nola baitere buelte maren digu,
Orduan, saiatu behar dugu elkar laguntzen, eta, bueno, ez da erraxa, ikusirikan zer nolako egoera txarra den, ez? Minon, saiatu behar dugu denak elkar laguntzen, eta zer ekin aldugun bizi lagunen gatik, familia gatik, lagunen gatik, eta horretan pixkot ikasi, ez? Gauza bizitzontan aldatzen direla, eta etortzen direla ustekabeak, eta osasuna, gauzetatik garrantzitsuena dela. Torire ez daitu berdela. Bai, momentu honetan ze kolore erabiltzen duzu gehien? Ze kolore erabiltzen duten gehien? Ez da, egoera guzitan kolore guziak erabiltzen ditut. Ez dut erabat hori aldatzen ez. Ez. Bueno, eta ze giro, bizitzen duzu herrian, auzoan, orain, momentu honetan, konfinamentu garaia honetan, badago iturarik lehiotarat, kalarira edo balkoira atratzeko zortzitan, kontatu diguzu pixkoat, auzoan edo nola bizi zareten? Bueno, pues ni hemen Zumbilan bizi naiz, eta gure auzo honetan, arratseko bederatzitan, ba, auzotar guztiak ateratzen gara lehiora ez, eta, bueno, Jalisko dugu hor bizilagun, gero ere badira inbertze horretan aitz sartuta daudenak ez, musika eta argiak eta jartzen, orduan bai, laguntzen dute pixko eta animoso eta jartzen ez. Eta arratseko bederatzitan ez egin dugu ba, pixko festival show hemen, ja, bai, ongi. Bertze aldetikan, pues ez da inor ikusten, kalein barna, eta bakarra erosketak egitira, eta justu hori, behar beharrezko gauzak egitira edo, bai. Mm-hmm. Bueno, eta horrek hausnarketa bere xirik sortu dizu, zure uste izango da lehen bat eta ondorio bat, edo lehenagoko modura pixkoat itzuliko gara iruditzen zaizu? Beharko luke pixkoat. Minon, ustez berriz bultatuko tegaren betiko horretara, ez? Lehen da biziko horretan, babai zeuskere konturatuko gara, edo saiatuko gara. Minon, berriz ere urti pasatu olin ahaztuko gara, dentaz, igual, ez dakit. Egiezki, pixko gehiago baloratzeko senitarteak, lagunak, maiki dugun personoiek ere igual balioko du ez. Eta gehien bat hori osasuna. Ez, osasuna baloratzeko bion pila bat, gainera. Bueno, eta argitzeko zer egingo du Iziar Mikel Perizenak, ba, konfinamentua akitzen den biramunean. Zer egin duten? Ni egin duten gauz lehen da biziko gauza, nire guraso itxera joan, bueno, orain arte joaten naiz, mandatu eta eramiten dizkiet, itxetik alik eta gutxina teitzeko, eta bueno, ba hori, bizpairu metrotara urbidut ezin musurik anta ezin besarkadik areman horire zaila ekin zit, ikagarri zaila, ebinon ikusirik zer pasatu zaiten bertzikiri eta inalak inentu, ez bineon nik lehen biziko gauza zer inenten, guraso itxera joan, eta musu ondio deman, nire gurasukri, eta bai, semik ebentzut nerekin, ordu nok egunero musukatzen jut, bineon gurasuk ezin musukatu hori bai, hori inen dut. Eure besarka hundi bat eman, eta gero gaine errana diot, atxata mare, bueno, lehenbiziko honen jomar dugu larunera da nora dene, mendira, bueltaxka bat elkarrekin, eta hori xin inen dut. Beraz, besarka da eta mendia, izanen da nola baite leloa. Bai, ari izan. Ederki, Iziar, ba, dena ongi joan dadila, berriro hori itzuli zaitezela lehenbailen ba, zure eginkizunetarat, Milesker gurekin izateagatik eta saltzeagatik Bizkoa Zumbilaldean nola bizi duzuen baita ere konfinamentua. Eskerrik asko Joseba, nire doluminak bidien gelditu direnei, eskerrik asko honitz, ongi egiten ari diren guziei, eta ba hori, eskerrak, ongi izan, animo, eta zain judenak mus handi bat, eta besarkada bat denoi, bai, ongi izan.